1600 eta hogoi, Nafarroaren lurraldia, Nafarroaren loaldia. Zer egan nahi du? 1600 eta hogoian ediktu bat proklamatzen du Frantziako erregeak, denbora berean Nafarroaren errege da. Ordu arte bi erresumak independente dira eta hurtzen du Nafarroa memento hartan Frantziako koroaren azpian. Egan nahi du nolazbait Nafarroa erresuma bezala desagertzen dela memento hartan. Eta aintzineko mendea da Nafarroa anexatoa da, Nafarroa hegoalde guztia anexatoa da Gaztelako armadaz, eta Baxenabarre bilakatzen da Nafarroako erresuma, eta hor bizitzen du hiru erreginekin gaitzeko loraldi kulturala, espirituala eta. Hori da izanen gure gaia, urriaren hiruan, 1600 eta hogoi ditugun jardunaldietan, Dona Paulen iraganen direnak, bideak etxean. Egun hartan, goizaldian, 8 ikerlari, historialariek, eta arratsaldean Dona Paule zaharreko bisita gidatua eginen dugu, eta ondotik arratsaldeko 6ak izanen dira orduko, Asisko Urmenetak inen dauku diskurso grafiko umurotxo bat bukatzeko aperitifa batekin. Egun hori, Nabarralde Fundazioak eta Zabalik Elkarteak antolatzen dugu Hernani Errotzen Elkartearekin batean. Eta egun hortako galdegina da izenak emaitea, ezen bon, behar ditugu antolatu, pasaiak, ibilbideak, pandemia historio, eta importanta zauku gauzak egin diten ere egin ahala sekuritatez.